eta nola sortu zen taldea? Bueno, pues, lehenbiz hasi ginen ganden urteko 2023ko urrien, Aneta biek kontzertu bat eman ginuen Erratzuko kanpinean, Dildire izenpean, eta gero pentsatu ginen, erran behar diogu Katialini ere. Eta, solastu ginen Katialinekin, eta orduan lotu ginen kontzertuet Txokoton. Eta horra hasi zen pixke bat, ibilbidea edo. Eta zein helbururekin sortu zinuen taldea? Hasieran nik erran nuke bederen etzagola inongo helburuik, hiruek gozatzen ginen musikaz eta kantatzeaz, eta beraiek gitarra jotzeaz, eta hasi ginen lagunarteko proiektutxo bat bezala sortu ginen, eta helburue disfrutatzea eta ongi pastea zen, etzagon inongo aspirazioik ez deus, erran. Eta repertorioa da bertsioak eta zuen kantak ebai, ezta? Bai, batez ere egiten ditugu bertsioak, momentuz kanta bakarra dugu gurea, Malenen poema batetik sortutakoa, eta bertzenaz bai, gehien bat bertsioak egiten ditugu, eta gure intentzia da astea mantxo-mantxo ere gure kantak sortzen, eta pixkanaka repertorioa gureago izateare. Eta zein da zuen repertorioan kanta bat sartzeko baldintzak, ezagin nola aukeratzen duzue kanta bat? Normalean hiruetako batek proposatzen du kanta bat, eta bertzeak ados bagaude sartzen da, gero beti daude kantak igual norbaiten kutxunagoak direnak edo bertze batenak, eta azkenean igual naiz da neri ez gustatu hain bertze edo igual ez aitu izan hain bertze kanta hori, Maleni adibidez hauniz gustatzen bazio kanta bat edo berai horten badio hauniz, sartzen da, eta egiten dugu pixket hiruena izatea, eta batzutan ere gaten gara alternatzen ahotsak, batzutan hiruek kantatzen dugu, bertze batzutan bik, bertze batzutan batek, gaten gara dena pixket nasten edo, alternatzen. Eta entsaiatzeko non entsaiatzen duzu, guain arte nola molatu zate? Hasieran iten ginuen mikrofoneatu gabe eta deus, eta pixketo etxean, nire etxean, zure etxean, eta ja pastu gara zapatilerara, sartu ginen elkartean, eta pixkate mikrofoneatu eta profesionalago konbilat artean, eta orain zapatileran. Eta entsaiatzeko tendentzia duzue astero gelditzen zate, baduzue joera bat entsaiatzeko garaien? Ez dugu inongo, ez da asteroko zerbait, da batez ere kontzertuek batugunez hilabetero edo elkartzen gara, bi astetai behin, minimo, ez? Pixket. Eta, inongo justo egunik gabe. Azama kontzertu ikuzue, oin arte? Ez du kontatu. Gutxi gara bera, ba? Bai, 10 edo igual. Gehiago? Nik uste dut, 10 edo. Eta baduzu filosofia konkretu bat, kontzertuta egoten zatenen, edo ensaiatzea etortzen zatenen, azkenen, izan diteke mota askotako filosofia ez dakit. Elkar zaintzea balin bada. Elkar zaintzea nik uste dela gure oinarritako bat beti, ez azkenean hiruen artean sortzea espazio seguro bat, bai bertsioak montatzerako orduan edo denen ideiak izatea ongi etorriek, sentitzea dela espazio seguro bat, hasteko gauzak probatzen epaitua izan gabe, eta tarteka, behin izan dugu torri inolako helburu gaben saiora eta izatea improvisazio sesio bat, eta pixket erokeri, baina guai ere dagoela gula asteko eta gauza berri atratzeko eta pixket ere konfiantza hori indartzeko. Eta konposatzeko garaien esan duzu abesti bat bazinuela, eta Malenekin dako poema batekin, ezta? Ze topatu ezakegu letra hortan edo melodia hortan? Sortu nuen pixke da bertzen gainerakoen minekin empatizatzea iburuz, ez? Pixke solasten naiz hor, nola aldike, minbet guria ez delaik, batzutan ez dugun ustez eta mine izeten aldela, ez? Edo, ez dugu inongo empatiaik min horrekin. Eta pixket horri kritika inez edo, bai. Eta musikalki ze estilotara zoaztela esango zinuke, edo abesti hori noraka hurbiltzen da? Hanek musikatu zen. Ez dakit, ez nuen inolako helburu zehatzakin ere musikatu. Malenek pastu zagulaik poema horren letra, bizket pianoan patu nintzen, eta kantak sorrarazten zatenakin saiatu nintzen musika bat sortzen.
nahiko, ez dakit nola definitu, ez da alaia, ez da, bizket melankolikoa, batu zati tristeagoa, zati ezain tristeak, baina, lasaia eta ez dakit, bizket, barneko, ez, sentimentu eta solasten denez, zerbait intimoa edo ez dakit. Eta aurrera behide, baduzu asmoa esan duzun bezala konposatzen segitzeko, ezta? Bai, hori da intentzia. Hasi ginenean justo kurtsoan zehar eta hola egon garen ez, bakoitza bere lana, ikasketak eta barrekin eta nahiko atope beti denbora eskatxekin ibili gara ensaiatzeko, orden ez dugu izan hola tarte handik lasai hartzeko eta saiatuko konposatzen lasaitasun hortatik, orden orain aberrudan ez dakit pixke lasaiago gauden edo eta saiatuko gara aber gauza berriek atratzen diren. Ez dakit. Eta esango zen duke baduzuela bereizgarri bat, zerek bereizen zaituen beste talde akustiko batetik edo... A ber, nik erango nuke nahiko personaje garela hiruek, eta uste dut kanpotik ikusten dena, baino mundu gehiago dugule bakoitzak bere barnean, eta orden, batez ere, arras-arras ongi pasten dugule ensaio gehienetan eta hartu dugule harreman bat arras fuertia. Eta ez dakit nahiko nik uste dut hiruek batugule arras influentzia desberdinek, adibidez, zubiltzen zara bertsolaritza munduen ez, eta pixket igual errango nuen, pues Benito Lertxun, diezakize. Ez, baina honian, hartzen dut, igual, mundu hortatik, gero, euskara kultura arras lotu eta, hortik. Adibidez, hane gero da, pues, modernago, ezakizer, belako, eta influentzia nabaritzen dire, nik ezakiz influentziatu uste, ez dut rapar. Enbestek esango ditu ez, jaketzuk esan jozen beste. Nera bezaro baina hotel horrietan konpainian pastuta gero, baina ez batuz influentzia pile bat ere, eta taldea unitzenak. Eta orden, elkartzen direla hoiek, eta aldi berian lotzen dakule, hirue garela nahiko, arrangolke sentimentalak aldi berian. Orden, intentsuak. Orden, ez dakit, bereizgarrietako bat izango da, igual hoi. Aldi berian maten du nahiko berdin garela ez, edo, eta gero aldi berian batugu bakotxak bere munduiek elkartzen direnak gero bidena barren. Eta uste repertorean ere ikusten dela, pues, pasten garela mirotza kantatzetik egodun balea kantatzera, eta hoi, niko errango nuke hoi izaten aldera. Ensaiatzen duzu hemen zapatilleran, azkenen talde pile batekin egoten nahi zen hontan, topatzen nahi hiritan bai badagola arazoa ensaio lokalakin eta hola, ez dakizuek hori arazo bezala bizi duzuen, edo azkenen herritan diferentea da, baina horren ingurun zer duzu esateko. Bai, gu akustikoan aitzen garen ez, eta hori arte etxean ensaiatu dugunez, berez ez dugulako beharroi mikrofonatzeko ez ditugulako gitarra elektrikoak eta bar, ez dugu, ez gara topatu arazo horrekin, baino egie da, igual hiretan gehiago, baino erratzun ere pasa izan da adibidez lehen bazegon toki bat eskolan gaineko aldean erabiltzen zutena bertako taldek ensaiatzeko, eta adibidez orain ja ez dago espazio hoi, orain beharrik zapatillera sortu den ere azkeneko urtetan, eta azkenean da espazio superron bat talden dako, bai asteko, bai ensaiatzeko eta espazio izateko, baino, bai, beti ere, ez dakit, badaude zailtasunak. Eta zapatillera mantentzeko ere azkenean, gara talde batzuk eta oso sapatzen dugune, baina batzutan ez da nahikoa, badaude arazoak mantentzeko. Eta igual ere erten alda, kultura espazio formalak badirela, batez ere igual udaletxek edo gestionatuek, baina falta direla kultura espazio informalak, non taldeak hasten diren, toki ez dakite alternatiboak konbila tartean, baina igual bai babestuek izan marko zirenak instituzioetatik. Ze hortik sortzen da gero formalitate hortara pasteko momentu hoi. Eta hoixen, batez ere gazteak mugitzeko eta hola, ensaiotoki bat egiten duelako gero hortik atratzea. Ez da kasualidadea, beran izara inbertzen musikari, aduanakin, bertzeakin, azkenean hola sortzen dire, eta hola sortzen dire gero instituzioek miresten dituztera inbertze artista handi.
Orduen, uste dut, bai, hirietan ere espazio gutxi daudela, batez ere bizitzeko aukerik ez dagoen tokien ensaiatzeko gutiago, orden hoi, nik uste bidela. Eta azkenean ez dela ere bakarrik espazio fisiko bat ensaiatzeko aukera izateko, azkenean olako zapatira bezalako espazioetan baten datzute aukera remantzeko bertze musikariekin, bertze taldekin, bai jende gazteagoa sartzeko da ikasteko bertzen gandik, ez dakit indartzeko bakoitzan senoi eta kutsatzeko denen musikaltasunoi eta pasioi, eta azkenean hori ere da zerbait super garrantzitsu eta super aberasgarri denendako. Eta kontzertuk lotzeko garaian, oin arte nolako lekutan jo dituzu? Horre bai, ikusi da elkarrizketa badaola gabezi bat, edo ez daudela lehenu bezain beste plaza igual, zuek nolako lekutan mutzen zatea? Pues orai arte erran, jo izan dugu ostatuetan, desente, gero ere aldarrikapen konkretun batzuten egunetan, adiez, uema egunean, bortziritan, edo adibidez, militantzian, adiez ernaiek eskautzakun jotzeko, kontzertu bat ere, eta pixki bat hola mugitu gara gehiago. Izan da gehiago pixki tola informalki eta normalian, aldarrikapen bat gibelian zuten egunetan edo. Eta hurbileko kontaktuen gatik, bai. Normalean, gurekin harremanetan batu izan direnak izan dire hurbileko jendia, lagunek, edo lagun baten lagune, eta hola. Osongi, eta epe motz edo luzera behide, ertainera behide bestela, baduzue erronkarik? Erran ez gara sobera solastu erronketaz. Nik uste dut konten gaudela, gustora gaudela, erran bezala espazio polite sortu dugule, eta gogotxu gaudela hiruek ere segitzeko. Nik uste hori dela dakigune geroi, hanek erran bezala igual, pixket etxeko uzta, sortzia gehiago edo kantu propioak, pixket gehiago ez. Igual, ora egiten dugune, baina oinio gehiago definitzen aldakun zerbait, definitzen algaituen zerbait, eta ez dakit, baina ez dugu helburu finkoik. Nik uste gaingarela kusten, eta ja biziek nora gaten gaituen, eta listo. Eta zer motibatzen zaitue, azkenen bada inbertsio bat, ez, hemen denborana, diruna, norberana, ez, eskaintzen diozona talderi. Zer motibatzen zaitue ensaiatzeko elkartzea, kontzertutara joatea? Nik uste dut, azkenean gustatzen zaigulako honitz, bai musika, bai elkartzea, niri beti gustatu zain zait, eta naiz da gero igual kontzertutan taula batzutan urduritu edo nervio txarrak pastu, olako esperientziak batzutan ez hain positiboak izan. Gero kontzertuak itu aldiero beti sensazioa normalean positiboa da eta satisfaktorioa hartzen duzu. Badu zerbait ez dakiten gantxatzen gaituena edo gustatzen zaigune eta nik bederen beti baut gogoa jotzeko eta elkartzeko. Eta ez esango zinuke dela musikan mundu honek ematen nahi zaizuen hobena edo eman dizuen hobena? Nik uste dut gu hiruek elkartzea, ze igual lehenago ezkin nuen olako konfiantza hori eta sortzen da konfiantza bat kristona. Eta gero jendea igustatzea ere bai, ze ez dugu bakarrik ensaio lokalean iten, kontzertu egiten duzun einean nahi duzu bertze jendea erakutsi egiten duzune. Eta ez egit balorazio hori edo baloratu esentitze horrek ere gantzatzen du. Eta disfrutatzea gustatzen zaigule eta ongi pestea. Eta nik uste dut hiruen kasun ere aldundu gaituela desente hausartzea, tratzera, eszenatokire eta hola, eta beti emakume izan eta batzutan holtzan espazioi hartzea eta hemen gaude ertea batzutan ez da inerreixa, eta beti gure intxeguridadekin eta hola, ez da hain biderreixa, baino hiruek elkarrekin iteak ere eta elkarzaintza horrek maten datzu indar gehiago batratzeko, eta gero horrek ere azkenean, ez dakit, pertsona bezala eta emakume bezala ere alduntzen zaitu hau nitz. Eta ibi izate beste musika proiektu batzutan denak edo? Ni, herrien erratzun batugu salsa musikala unitz, eta herriko elektrotxarangan eta hola bai ibilizan naiz, eta hola, darteka igual kontzertu akustikoren bat unibertsitatean eta baina hola isen. Ni Labaizetara talean egon nintzen Maialen Jaurena, Irati Elizalde eta Joanes Altxukin.
eta gero inituen pleura taldeko azkeneko kontzertuek, eta hoi errango nuke gero bakarkarein edut zerbait ere, eta listo da musika eskola. A tope. Nik deus ez. Bueno, bertxotan, ez? Bertxotan haitzen naiz, bai, bueno, saiatzen gara zerbait iten baino ez. Hala, musikan, ez. Bueno, eszenatokia ere bai da, ez? Azkenen musika eta inguratzen duen... Bai, baina eszenatokien ni guti, bertxotan ere arras guti. Zerbait ere. Oso ongi, eta izena nondik heldu da? Pues, egirran barraldin badugu, hartu ginen Mariano izetan iztegie, eta erran ginen benga, aukeratu behar dugu, hola, hitzfetola pixket baztango bere izgarri zeten aldena, edo pixket guria. Eta horitzen izaitu nintzela nik igorren izkien hola aukera batzuk, pum, eta gero inginuen hola biteko deskarte moduko bat, eta erran ginen, bidena bar, gustatzen zaiku ez dakiz eta hola aukeratu duen izena. Oso ongi, eta bukatzeko esan nahi duzuen zerbait bada? Nik bai. Gehien bat ere, haunitzetan, anek aipatu den aritik, pixet alduntze hortaik, haunitzetan emakume eta gazte izenta, kostatzen zaiko aixe gehiago gure sinestea, edo uste dugu, holtza hartu nahi baldin badugu, holtzara igen nahi baldin badugu, gauzek perfecto inbartu gule, ez? Uste dugu gurekiko exigentzia haundiagokoa dela, ez? Gazte eta emakume izateagatik. Eta Ainarai Eregik, lagun batek errantzaten behin Ainarai Eregik errantzuela, emakume mediokre gehiago martirela holtzan. Orduen, holtzari egiteko etzarela perfektua izan barrik, ez dituzule gauzak perfekto inbarrik, eta alare ebertze den orduen zilegitasun berbera duzule espazio hartzeko eta horregoteko. Hoi da, nik erran nahi duten. Ba, oso ongi, eskerrik asko. Vale, eskerrik lan. Egodun balea zerutik pasetan ikusi, baina zen sinetxi oingu bardin gau. Gure itxosotik asau.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.